Aizue ba, igual balioko dute, Uinak entzuten nahi naiz. Areago, honea xio, hementxe bertan. 50 sentimon bilen abilen, lehen hori zaizkit, eta tramankulo hauek lagundu dela emate due. Ba, jakin ezazue, astoek belarritan GPS-a dutela. Hala esan du gure gaurko gonbidatuak, bai, belarritan GPS-a astuak. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Jonander Galarraga ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Bueno, bera biologoa da, ingurumen hezkuntzan aditua, eta bitxikeria, gaina naturako bitxikeria desente kontrolatzeituk. Piskat esageratuen nik hemen astuan belarrina, baina ez dakit esageratu deten, edo agian benetako GPS-a baino hobia dakaen. Ba, igual egi pixkatea moritzeke hortan, Igual bauketa animali guzti ezela GPS txiki bat azte. Bai, oida, usuak etortzitiguen bezala ez dakit noa eta ez dakit zeta, eta gu hemen ibiltzea ditu GPS-iakin galduta. Bueno, guantxe, arituko gea hau danan inguruan, baino aldi berian prestatuko deu, berretxiko eta mikuitan krema bat, gio hemen Bruselas bazuk, kurruskari eta zagar bat gurinetan erreta. Ados? Ados, miratik. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Jonander, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gean. Bueno, hemen krematxu egiteko, ingo deuna da, tipulina ondo txikitu, ondo erregozi, behin martxan da honian, botako eskeu portobeluak bertara, laukitxotan inda, eta gero ingo deuna da, baitare bertara salda botako deu mikuitare bai, puxketetan, goxatuko deu, eta dana murriztu eta dana elkartuta honian nahiko, ingo deuna da, esne gaina bota, pixka gehiago utzi murrizten, eta gero ja birrinduko deu, eta gurinakin krematu ingo deu pixkat. Eta hori izangoa gaurko plateran, oinarria, azpin jungo zaigu, bai perretxiko eta mikuitan krema. Eta gero jarriko ditugu, bai 3 gauza lagungarri bezala. Bat, izangoa Bruselasak, ingoitugula lehendabizi egozi puntu bat emango jo, eskaldau txiki bat bakarrika, eta gero ingoituguna da erregozi ondo. Erregoziko ditugu, bai, baratzuria txiki inda, eta gero ia erregozita bukatuta daudenian, ingo dugu mikuita ere bai, lauki txikitanin, bertara bota, baina ia zutatik kanpo. Bestela desein ingo zaigu. Orduan zutatik kanpo beste golpetxo bat emango jo, gatzan puntu eman, eta hori gainen jarriko du. Urdai azpikoakin ingo deuna da, kurruskari utziko ditugu. Sartai baten jarriko ditugu, zu erdian, buelta eta buelta ibiliko gea, eta lehortzen dianian kurruskari daudenian, utziko ditugu kanpoan, zeratik komen izatea ostutzia, ez bada ostutzen, bigunia bezala gertzen, baina ostutzeanian geho kurruskari gelitzea. Jarriko ditugu baitare gainean, eta hoi gutxi balitz, hemen erresil zaharrak hau, ingo deuna da zuritu, laukitxo katea, laukitxo gurinetan goxatu pixkat, eta baitare, basagar pixka jarriko jau gainean. Eta hau esan da, mingaina eman berdio, eta lan egin alde barian, bale? Bueno, ni hasiko naiz, hasteko eta behin, tipulin hau goxatzen, eta zuk hau nola egozi puntu bat eman berdio, errez. Ingo deuna da, txorten zikin hau dakanak endu, eta kanpotik ikusten bazu igual azalen batola pixka gaizki dakana, igual adibidez hau, pixkat, aurrenengo gereuza hau kendu, azpikoak kendu, eta txukun jarriko ditugu egosteko, bale? Venga, ba hau esan da, kontatu behar digu, bueno, zu biologoa zea eta dibulga hori aldi berian, ez da? Bai, izpotolo emateo, dibulga bai. Zer dibulgatzen dezu? Zer da? Ba, biologo bezala, ez da? Ingurumena, natura, animaliak, landareak... Ze gauza polita. Ire onduan alko ninik lan egin guztu. Bai. Nereken etorri. Bai. Onda. Bueno, eta zer da helburua? Zer dibulgatzea da helburua? Dibulgatzea helburua da, pixkat ikitekena bezala. Zerbait ola jendei ez ezagune dana, abstraktua dana, inkluso dala zerbait ola ez duena ezagutzen, ba bertaratzea, ba hizkuntza...
xume batekin, xetu batekin eta egokitu batekin. Piskat ikiteken hauen txegotan. Vale. Eta adibiden bat jartzeko, nik gaur krema ingoiat eta Bruselas egin goizki jau, ik zerrekin ibiltzea esku artean. Naturan hainbeste gauza daude, emateu da hola bakarrikan mendilla ondartza eta erreka, baina hor mendillan milaka gauza daude, itxasuan beste hainbeste, eta errekan ere bai. Bai, nire, bueno, biologo bezala, biologien oso zabale jakintza. Biologok asko zekidu, gauza askotaz, batzutaz gehiago beste gutxiago, eta gero guztoko bazezkiago, ez? Orduan, ni oso zaleanak animalinak. Animalia, batez ere, animalin biologia evolutibo guztezaiak, guztezkiak animalik berezkotasunez. Eta orduan, ekartzen zeiatzeak, animali buruz asko itzikit, landareze, bai, ekosistemai buruz, bai, baso bati buruz itzikit bazekat, baina gehien bat, nire zaletasunak animali zaleanak erabat. Animali ze animalita zai gaitzeten, animali dana, oza, insektutatik hasita eta, bueno, pentsatzen beste, bai, egazti, ez dakiten, animali guztiekin ibiltzea, edo batzuk gehiago gustatzen zaizkizu. A ber, ni berez, espezializatutan etxok aragnologian, bale? Nun? Aragnologia, aragnidokin, bale? Bai, eta orduan, bueno, betire tiatzei eta arealdea. Oio gustatzen zaizkiko, etxen eukitzeko ez, ezta? Egi esango, ni altzon jaio nitxoan, eta oso esperientzi txarreuki izanin beti armiarmakin. Almohada baten azalduzteak bere garaien txikiritzenen, niretzako izan nuen olako armiarmatuske, gero berez olako. Eta berezako aberrazio lan ekitxoan armiarmai. Eta gero, aragnologia laborategin sartu nitxoan, kareran zehar. Eta, hasi nitxoan ikusten armiarmak, aragnidok nolako kituen berez, eta ja, bildurroi juri nuen. Papaten ikusi nien izaki bizidun bat, bere mekanismo guztikin, nola funtzionatzen zuen, ulertu inin, eta papaten kontu nitxan, ostras, nik ere buri divulgazio moduko ati nitxoala, ez? Ikara aberrazio hortatiken interesa bizitzeaken. Eta hor hasitzeaken xomorro bat bizten divulgazioak joa. Jendeke ez ezaguneo, bildurre den gauzei, ondo azaudezko, urbilketa poli bat minezkio joa, eba. Igual gustatu da. Askotan ez, bildurre, baria, ezakitze, baria, izingo ikiri bariak, eta zingo ika, bai, egila, O, xagua, jendiak dakarren, ni ama, akate, bai, ama eta ama egin arreba, bilak, xagu, esatezu xagua, hola, komunea jutia, eta tasan gaina igotzea. Zein goizu zuri, xagu txiki, hain panpoxa dana, Gainaz, hemen gure ingurun animali arriskutxo zezkau pilo bat, ez? Bai, biarketakoak. Ezerretzeko gola arriskutxo, eta berziko fobia zeko, bai hemen, intsektui, zugei, xagui, bai? Eta gero, zezenan aurrean jartzen atxok, festatan. Peino bestu bildurri zezen nahi. Horre behin miningo ikera, ez? Bai, gure lanare hori da, pixkat, ez? Nurbiltzea jendei, ez? Jakintza godena, eta, bueno, bildurretatik aratago interesa piztea. Eta zergatik egia esan jendia ere bai galdetuko barruan, zergatik jakin berdukuk armiarma bat zertako baldiun da, zertako da honez, baina azkenean oso garrantzitsua da, ez da? Bueno, armiarma bat egun hori ikusiko ere bizi guztien zer, ez? Ez da? Gure importanteak, ez da? Dudi gabe. Gure ingurumenan zati badek, bizidun badek, gu bezala. Eta intereso ipizte importanteak gero etorkizun baten, bai, espeziek babestu nahi baldin behar ez baizkigu ezagutzen. Nundik abestu? Ez baldin bago sensibilizazio punktu bat, ez baldin bago ezagumen minimo bat. Bai, zertaz bizidan, zertaz elikatzean, nunu dituen, nunu galtzen duen, nunu eta honen dana, ez da? Aparte oso interesgarri dielako bizidunek. Bakoitza oso interesgarri da mundu badek. Eta, pena da jende hori jakintza hori, ez iristea, esan duen bezala, ez bildurretiken urbiltzea jendea, ez? Eta zer aldiguk eakutzi armiarbei buruz? Bueno, ni test bat ingoetan baldin baik, beida. Zenbat hanka zezke armiarmak. Zenbat hanka? Bai. Danak berdin aldaka, Aracnidok esango, aracnidok, armiarmak. Nik 8 izango nilan. Oso, ondo. Eta intsekto zenbat hanka zezke. Euliak etzekit, atzian 6. Oso ondo, izo, Bai, zenbat. Sukaldari bezala biologotako balida. Bai, Oso ondo. Egia esan, ni naturan fijatzen, gustatzen zaite nire, gustatzen zaite. Ez teken nabeidatzen, eta esan oidek ez, adibidez guantxe, esan dion datu honekin, guan igual, ire publikon erdie, xomorro bat ikusten behik lurren, ingoek makurtu, ikusi zematan kezken, esan goik, hau aragnidoek, hau intsektu badek, eta jazta, sortuek klik bat ikia. Oidek inguru menezkuntza, oidek divulgazioa, ez da, iristea jende hori, ez da.
Ona, eta adibidez, gehi neguain zeurte zaitek jakimina, zenbat armi-arma mota dazkau hemen inguruan? Horra, batuak espezie mordoa zere, gainaz, zema zereken deskubritzeko. Bai, zautzea hau betiko hankaluze hori biltzekena, geho besteatu beltza handi hori, eta geho besteatuko poli-polita tigre, baina kolore txuak dianak. Jardineko araña, armi-armaitze zaiokena, bazerek, ez da? Bai, espezie mordoz, arangidok Euskal Herrin pilo bazerek, eta guan joken, deskubrituko dizkiunak urrun. Gionik asko ikusten dira larretan daudenak, ez da? Larretan dauden txiki marroiskak, bestiak, hor mordo bat ibiltzen duk. Bai, erabiltzizkiu baita ere, guk baso eskola proiektuk eta aurre eramatezkiu, eta moto ontako topatzizkiu, larretan topatzizkiu armi-armak eta, irakasle ere urbilketo egiteko, larretan topatzen nik askotan aldetziet. Identifikatu arra edo emea dan armi-arma hori. Hori ja, karramarrua bai, baina armi-arman harrapatu jak. Baten azkek irakasle mordo bat, makurtuta, leheno hor pasako zan armi-armagatik, kasu ikin gabe, beira, arra olea emea dan beida, ikustu eta noski, ostra, hau arra da, hau emea da, beida, eta hor, berste urbilketa bat iken, eta hortan, ibiltzeak biologo eta divulgazio. Zenbat urte bizia armi-arma bat? Espezien arabera, gutxi. Gutxi, normalen, zer izatea, sasoikuak eta hola? Batzuk sasoiko die, beste 2 urte iraun dezake, baina oso gutxi bizi, baina ez, txektuk orokorren, arraknioko orokorren, biziko motzeko dituko idenak. Ez da, horra adibidez, nik erlauntzaz eskatela, ikustet erlek, nola dan zedez berdina, adibidez, zanganua zenba bizidan, obrerua zenba bizidan, eta erregina, derremete 4 urte biziak. Eta danak familia badia. Ez da bakoitza bere familian. Armi-armetan hartzeko zerbait pasatzea? Erlea espezie, idakeken erle izangoa kapis melifera. Izangoeken erle beltzak ekemengoak eka. Horidek espezie bereko ituk, baina kastatan antolotazio. Ojo, indakeken intsektoek soziala. Horidek ardilatxea bezala. Espezie batek, baina bat barrun ale mota ezberdinek sozialki funtzio mota ezberdinek eskakelako erlauntzortan, ez da? Eta adibidez, nola erakuste jok modu praktiko erraz batei jendiai hau dana? Bai, nik asko tiratzeit eta idazteiten garaien, nik artikulu asko idatzi izkit, honi buruz, gai askoi buruz. Beti tiratzeit guk Euskal Herrintzeko tradizio bat animali eta naturako tradizio hondiezeko. Iretxen seguro, batek kontu xarrema kontatu ikela tarten animali badaula tarten. Eta hortik entiatzit asko. Zeren ja jende itiek klik bat, ostra, hau nera etxona kontatzen ziten, abertze esaten biologo honeko honi buruz. Da hortik tiratzi behardek amun batia bardiok interesa sortzen dikena, eta Euskal Herrin zorionez, dekela oso lurralde bat naturakin lotuta gaudela, bai otxaz alden, o mendi alden, o... Bai, da beti daukeu erlazio bat, euskerakin naturakin oso erlazio politia dake, orduan hortik entiratze dugu, jendea urbiltzeko, ez gai bita. Eta hori da trukoa erabiltzen duna. Astuare hortikan zetorrek, adibidez astua oso garrantzitsua izan da gure kulturan, ez da? Bai, gure eta beste kultura askotan, Oidek. Claro, mendia jun. Gure tratoria izan zian, ez da? Oidek, mendia jun, da egurre bi baldin bagoa, besotan zemat kilo ekartzen jok, astokin biderramar. Orduan, karo, lana alderdia emateko animaliok oso garantzuk, astoak, idiak, zaldiak, bai? Askotan ditzegu gainen jartzeko ditukela, ez? Baina benetan dituk kargatara emateko, oso garantzitsua, oso kutxune animalie, asto guzti, gure etxen izena zepean. Ez da? Oso kutxune dekoi, oso politek. Eta gainea beti zaintzezan astua, oso ondo, ez da? Bai, da ikumen ipuietan ikusi. Otsoa beti izan da, ez toa bezala, ez, baina astoa beti da. Astoa ikusi nuen kantazioak, beti astoa izan da oso moitetu ziren, lan asko horretu du, eta zorionez, gutako asko hemen gerek, astoi eskerre. Eta nundikan hartuek GPS-iana, nundik hasik eta nola hasiak histori hori GPS-iana belarritan dutela? Ni beti familia atiatzit. Familia atzea bota, eta nik amona zendu zela 98 urtekin, namezketarra, eta harek esan dadek, harek esatezun, asto dakela, tenekoa? Triplea? Bai, triplea, onna. Eta amezketarra hauen, eta harek esan dakoa, hau nire atxik izan da, eta nire atxik nahi pasata, ez? Eta astoa zekekela GPS honena, meteorologo oso ona, eta esango nuke bide arkitekto onena baita, oza, astoi emate zizkian bere biziko virtudek nire amona zanak. Eta beak esan da, beak txiki ezala, da heldu, ikalaba baldin bakek heldu, honi. Beak txiki ezala.
6 urtekin. Bere atxek hartu, bere atxe hartzaile zoan, aralarre, bere amak hartu, 6 urteko alaba, aston gainen jarri. 6 urte, eska gainen guantxen alabak. Nireke bai, da nik ere gaitxeziak. Jarri aston gainen, eta astoi jartzen baioan bere atxentzako amaiketakoa hartzaile zoanen, astok usaitu karga notatu ez dakize, baina tik, aralarrea, txabola, iristeuen, eta buelta umekin. Kargatze bazin hartokin, taka, errota. Osa, basitxekin segun ze karga, noa jun berzin, noa jun. 6 urteko ume bat, nire alaba guain 6 urtekin iziz jartzen astu batek, eta 6 halareko pizten gora. Dana bildurtu, eta kaskua, eta bestia, eta ua, eta lotu, eta atzekin jo bokailua egin gora, Zikita vuelta, eta orduan eramolako beti kontatzen zen, astu bazekala, bizkorra hauen, bide ez tekizkin, eta bazekian momentum familia egokitzen, hau behar da area juteko, noa area, noa honea. Eta familiko beste bat. Eta hori da gai bat oso politiana, gure artean kontatzeana, eta da, hori ingurumen ezkuntza. Eta errealitatea. Eta errealitatea bat, historikoa, zorionez zoritxarrez, eta gure ekartzeuna, eta hortik entina, eta, hainbat gai jorratzea zazkau. Astuatik abituta. Guen jarraituko ditugu gai hori guztiak jorratzen, baina bitartean lehen da bizi erreportai bat ikustea jungo geha. Hortik eta, bale. Eta zehazki jungo geha, Salsamendi baserrira, behasainen dao, eta nola ez, Bruselasak ikusiko ditugu. Guazen bertara. Kaixo berdez, Joseba, Aitor naiz, hemen gaude Salsamendi baserrin, eta gaur Bruselasan ingurun hitz eingo dugu. Hemen gaude, guain, Bruselasa arten. Bruselasa da landare bat nolabait esan genezake goze asko daukena, ez? Hoi zergatik esaten dut? Bada, hoi kontuten eukita, komeni zaigulako Bruselasa landatzea lur aberats baten. Eta hoi nola lortu? Nik askotan egiten dutena da, dakitenen Bruselasak nun landa behar dituten, maiatzaldea bertan landatzen ditut lekak. Lekak die lekaren familikok, nitrogenoa fijatzen du lurren, eta orduan Bruselasa lur hortan landatzen deunen oso gustoa etorriko da. Bigarren gauza bat kontutan eduki behar deuna Bruselasa landatzeko orduan da, denbora asko behar dola azteko. Orduan, saia behar deu, nahiko azkar aldatzen Bruselasa. Alba da, abuztue baino lehen hau. Ekain, uztai aldea aldatzen badeu, asko ze hobeto etorriko zaigu Bruselasa. Kuriosidade bezala edo bai esango nuke, azakik eta hotza ondo aguantatzen due, eta izotza ere bai. Eta izotza egiten donen, nola egiteko eraldaketa bat egoten da barazkitan, ez? Alde batetik, izotz horren gandik babesteko landarek azukrek sortzen ditulako, eta ostota bidaltzen ditu. Eta bestetik, izotzak bitxo ezberdinek eta hiltzen ditu, ez? Eta jasotzen hasten gara gabonak inguruan. Eta Bruselasakin beti oten da zalantza bat edo, eta da, noiz jaso. Zati, hortxe dazkuzu ez, Bruselasa txok, baina etengabe handitzen nahi die, zabaltzen dien arte. Orduan, beti da zalantza noiz jaso ez. Eta, nahi erakutsi diatenan arabera, eta erakutsi diaten atango pili espilak, artista batek. Beak esan ziten, Bruselasak jaso behar diela, ostok horitzen dienen. Horrek esan nahi do, hortik berako Bruselasak ez dila gehiago jaziko. Eta jasotzeko orduan, nik iten dutena ostok kendu lehenik eta behin, eta gero eskukin hartu, eta beraka indarrain. Eta gero beste ezaguarritako bada, behain arten bastanteko tartea duen martzaiela, Bruselasak jaso nahi bali baditeu. Orduan, ruko txo bat edo bastante jende egiten duena da, Bruselasan arten, letxugak, eta azkar jasotzen dien, barazki ezberdin jarri, modu hortan aprobetxatzen dugulako lekuoi gehiago, eta bertatik barazki gehiago jasoko diteulako, ez? Eta aldi beren, bertako aniztasun handitzen dugulako, eta horrek errezten digu, plaga edo eozinko esotasun aurren, Bruselasak resistentego izatea. Bai da egie, ar batek, berezik landau berritan, ar batek bastante atakatzen diola, baina, egia esan, ez dugu beste munduko arazo eukitzen, eta saiatzen ga, alik eta aniztasun gehiena eukitzen, egun landautako landare bidez, bakarrik etortzen dien landare bidez. Eta esango nuke, hemen ingurun ez daula oitura gehiegi edo jateko. Eta Joseba azalduko dizue hobeto, baina hor garrantzitsue da,
nola sukaldatzen den Bruselasa. Eta nik meintzat danai esaten ditena da, eta gero Josebak esango ditzen nola inbar da benetan, ez dala egosi behar Bruselasa. Bruselasa erregosi inbar dala eta ez gehiegi. Eta modu hortan, netzako da, super goxoa Bruselasa, bai. Eta Bruselasa hauek, zein gainontzeko barazkik, saltzen ditut Biziola kooperatiban, hemen Lazkaun bertan, eta gero bestetik bi kontsumo taldetan. Bat Ataungo kontsumo taldea, Otxo Batza kontsumo taldea, eta bestea Beasaingo kontsumo taldea, Zapeko kontsumo taldea. Orduan, interesa eukizkeo, badakizuen noa etorri berdezuen. Ikusten duzuen bezala jaso ditugu Bruselasak, orain saskietan jarri eta atxaldean banaketa egingo dugu. Bideo ikusi ondoren animatzen zaituztet Bruselasak landatu zein kontsumitzera, eta bagoaz, musu bat, eta agur! Hau, Paitor, artista, ze jatorra izen, ze lekuak agen, ze baratzera eta ze txukundazkaken Bruselasak eta ze detaile eman dituken hor letxuita sartu tartian, da bestiak eta mila esker. Eta gaurkoan esan dek egozi eta erregozi aldiala, baina betuzak, itanik aldia erregozita jan, oso ondo saltzituk, baina beti egozi puntxu bat ematen badio, koipe gutxio hartzen due. Hori izan ideia, hori bai. Gio, otoko jo, eta bestia otoko jo, eta lia bengo jau, baina, bueno, eskerrik asko, eta arrazoi dakak, erregozita Bruselasake eharrak daude. Eta beti, bai, jendeai pixkatatzea gotatzen jo, zea, azal horia eta bezala, bai egosten nahi dianian bakizue, usai pixkat eta hola gotatzeu, baina ze, barazki xamurra, goxua, eta elikagaia ona dan, Osea, que animatu zaitezte, guantxe sasoian gaude, eta erabelin berdia. Bueno, hau esan da, lanian jarraitu bihar deu, lagunduko jazuen mendikan adibidez gero salteatzeko beharko ditut lau ale zurituta eta txiki inda, bale? Venga, hoi prestatuko deu, eta nik portobelo hau txikituko ditut, eta bertan sartuko ditut. Eta, Jonander, divulgazio lanak non iten dituzu? Nik idazten hasi nintzen, oin dela 13 urte izango dira. Bai. Tolosaldeko Atarian. Vale. Karrera bukatu berri nien, da baki, karrera bukatzekenen krisi existentzial baten sartzeiz. Bai. Burbuia poli bat erotea izola. Hasi baino lehenuo, gero ere bai. Hasi baino bertan ere bai, eta gero ere bai. Urte batzu behan dugu ere bai. Hala izatea. Eta nekitxoan jakintza bat, biologia, karrera teanen, master batinen, jakintza bat nekitxoan. Eta idaztea betian ikustatu itzeiaken, beti daniken. Irakurtzare bai, oso irakurtzalean nauk. Eta esan nin, zeateken ez dut idatzi behar, egunkari baten, aldizkari baten. Eta holaxi, milba bialdu, froga bat intzitean, eta, ja, 13 urte, oso. Kontuatzeako 13 urte idazten, hasiren artikulu bat azten, irratsaio bat egiten hon baitare azten, gero gurasu izan nintzen, eta ja, denboa, ja, gutxikun deu. Bai, beste zozertako. Denboa berdina, baina beste zozertako. Saiatzen ez, haien behin, hola, bueno, zerbait idazten, eta nola tan ikasi guala biologia? Nola etorri zitzaizun... Bueno, esan dezu beti izan zehala bai natura maitalea, baina... Bai, ni biologo izan nintzen, ni uste ja jaiotzez biologo izan nintzen. Bai, Bai, ni jaien nitxoan altzoko herrin, altzon. Bai. Altzoko herri zeuzkek auzo asko. Gipuzkoako herri txiki guztik bezala. Laukatu, baina auzo asko izan diken. Auzo asko. Eta hor altzaz... Ermita asko. Altzaz, izan naiken auzo txoazok. Eta karo, han ezgenek itxoan ez parkek, ezgenek itxoan... Goxoki, gure jolasleku duen, basoa, mendie, larrea, pikondoa, aritza, pagoazpie, eta jazta. Harreman zuzen horrekin, baina... Nahi gabe. Gure etxen konversazioak animaleri buruz. A ber, hiriburuko biologo baten baino keio jakingo zin, Jonanderrek amaiki hautekin igual. Ba, igual, natura ezaguntza gertuko igual, bai. Eta gertatu izan zait, karreran zehar, bai. Aurreneko urtean, konparauta beste azuken, gu jakintza da, ikusi ikegen duen, bizi ikegen duen, eta naturala zan. Eta hor, ja, ni 83 jaio nintzen, ni naiz 80 hamarkadako semea, ez? Ba, ingeniero garaie, ikaste duzunak baliozun, ikaste duzunak beste gauzatzuk imoratzezken, eta krisi hortan, ez? Ikasteko balio nun, nota oso gona nauzken, ingeniero ingeniero glanakean, ingeniero intzaiz, biologo. Eta hor zehaz izan ere biologia zan genuke formakuntza, ez da? Master batekin bukatu nuen arte.
eta egia esan gozada da. Eta adibidez esan dezu idazten dezula aldizkarian daola, baina zein da zure ogibidea? Ogibidez asko aldatuet ogibidez, bai, desente aldatuet. Eta ogibide zela, guain lan haitxet, Kutxa Fundazioan, bai, Natura Nezi programatan. Ni korokorren ibiltzen naiz lanen baso eskola proiektuan, bai, esko ikastetxeak naturalizatzen, basora ateratzen ikasleak, ikasten basotik ikasleak ere bai, eta baita ere, ibiltzen naiz, bihotz berdeak izeneko programa, hau da, hezkuntza ez formala, dela 12 urteztako gazte naturzale. Polita. Eta hori zin nondik noa ibiltzea, izo, zehazki? Bihotz berdeekin ibiltzen ez, dauzkio urten zehar ikasturte oso baten 13 saio, aditu bat ekartze deu, eta jutegea natur ingurune batea, aditu esaten, herpetologo bat, ornitologo bat, etnografia aditu bat, marearteko faunan aditu bat, aditu, baina, natur jakintza nahiko potenteko aditu ekartzetxu, eta 15 urteko gaztekin, jutegea, eta ikastegu dena aditu hortatiken. Zemuzko edadia da, zein da edade honena, ez? Guantxe esan dugu egilean. Erra esan dugu guantxe, ez da? Segun zenena, ez da? Segun zenena. Hobena zenena, bai. Gade hobena, ingurumen ezkuntza ikasteko nik uste, ingurumen ezkuntza izan marrukera transversala, 0 urtetik 95. Ados. Ikaste dugu bezala sukaldatzen, ikaste dugu bezala batuketak egiten, ingurumen ezkuntza natur jakintza izan marruke transversala erabateko. Horren aldekoan ez. Dudi gabe. Baina nik, 15 urteko gazteok, nik apresio ondia diet. Ea zaie da, adin zaie bada, baina dakea ja berezko natur jakintza dakea, eta da ikeragarri da behekin nortea. Eta gero aur txikik noten ez, aur ezkuntzakokin, baso eskola proiektun, eta oire gozada da. Ikustea zen naturaltasunez, atazen zaien aurrei bason ibiltzea, ze kuriosidadean, eta nola, urtez urte basoa atatzaien aurrak, nola aldaketa bat pairatzen. Ja ez die ekozentristago di, hau da, zuaitz honen alde zerbait egiten dut. Bai, ja ateratze zaio hoi. Nik irutzea izan, gure basarriak hau, aita nahoz hau txalden, eran goiek alden, eta hor, esaten duen, manez, guen garo hau ekenduko dituguta. Natura hiltzen aizea, aita, nola iten dezu, manez, esaten duen, eske landare hauek hemen ez dia egokiak, ez dia txarrak, baina guri etzaiguko meni, zatik angero hau ez du animali jaten, orduan kanpo eta... orduan, bere... Keskak eukitzen ditu, Beraz, elkarrizketa polite. Azteko, ez da? Bai. Eta edade horrekin, oso positiboa. Piskatu bultzatze dugu, ez? Jarrera hoi, buelta ematea horri, ez da? Eta betire, daukegon, ez bizidunak funtzio bat izatea gutzako, baizik eta ez hemen da ere, gukin gare, gure partea. Igual gu junberria hemen dikan, igual, ez da? Gure zehaztean, hau hemen ibiliko bueltaka, planeta hau, eta hemen ongo die, goño seguru. Eta hoi guztitatikan, zer da gehien harritzen dioena, Egunero topatzeuena, bapaten bihurtzeanen ikaragarri interesgarria. Hoi da, egunerokotasunen, derrepente esatia zuen, baina gainez ez duen bezala zuri. Intsektoek 6 hanka, araknidoek 8. Aipa. Eta ikue, txon, ez nun sekula hortan planteatu. Eta behida jartzi eta egie esaten nahi da hau. Gertatzen da, ikaslei eta irakaslei. Irakasleek naturalizatzen, hezkuntza naturalizatzen, lanen hortan ditzeria Kutxa Fundazioan, eta irakasle ere erakustei egoi. Eta hori oso importantea baita ere, irakasle batek 20 ikaslei bulgatzeie. Orduan oso politizaten. Lanan politiena hoxe da, egunerokotasun horri ematea. Eta ni uste, azkenengo urte hauetan bain deula zorionez pixkatatzea, lehen oso esan desun bezala, gugea garai batekoak ikasin biardek, beste ez balioeko, industrializazioa eta teknologia eta hori da neguan garrantzitsuena, eta guain bai atzea pausua eta pixkat lurrea hildu behar gehala, ez da? Bai, betikoa, gizakikola funtzionatzen. Aurrea ite du, atzea. Aurrea, atzea. Golpia gazo eta atzea, no? Behar hortan gaude bai, eta hoxe. Eta, zorionez, zoritxarra hortan gabiltza. Ni bukatu ondo, ingo deuna da, behitu hau egorbera bota, organikoa, hau nik gordeko iskit. Ingo deuna da pare gauza, bat. Urdaia espikoiek jarriko ditu gorritzen, zeatik anbestela hasiko gaur egun, eta ez diango kurruskari. Orduan, hauek jarriko ditut hemen martxan. Bale, bestalden goitutena da, Bruselas horiek ja, iragatzi, zeatik negozi puntu txiki hori eman di jou, eta guain bihar deuna da gero erdibitu, eta hemen goxatuko dugu. Intzasuna da zu guain txiki-txiki. Oidek eta. Oidek. Ondi biliko ditu. Oidek, nik baki nola egiten? Txiki-txiki iteko? Bai. Baitu, ikindekenaek,
Juliana, hori baino lehenuo, ikiten baiok, lehen da bizi, golpe txiki bat, Oitek. ja, hau, hola iten dek, Ja, restuit bidea, ez da. eta bide erdiak errestu ditu, Oitek. hola ja txikitutakak, bale? Ba, irikaso inbitu, bale? Vale, gaur nahi inakaso, zukaldian inakaso, Bakoitza bere arloa, Ondo. Bueno, haure martxan dakau, ingo deuna da Bruselasak iragatzi esan deun bezala, gero erregosteko, bai baratzuri eta mikuitakin. Eta ingo deuna da, Jon Ander, beste reportai bat ikustea jungo gea. Bale, bos, Ados? Gusto egak. Ba, zehazki jungo gea Karrantzaraino, eta ikusiko zue, esautuko deu, lastozko etxe bat. Ikusiko zue, zeleko beharra. Ekologikoa. Kaixo berriro, Joseba. Ama Orea proiektua gara eta orain gure etxea eta gure bizimodua erakutsiko dizuegu. Proiektu hau esten da, orain dela 20 urte, bi familia Karrantzatik terrenoak bilatzen hasi ziren bioeraikuntza batzuk aurrera eramateko. Bizigaren mundu honetan non konturatzen hasi gara, mundua bat baino ez dagoela, eta beraz zaindu behar dela, aurreztu aldezakezula energia eta beraz inguruarekin errespetu handiago euki, orduan planteatzen dira irizpide hauek, eraikitzeko moduan, eta bizi modu batekin erlazionatuta daudenak ere. Eta gaur egun, Lastozko bi etxe daude, non bi familia bizi diren, eta etxe bereziak dira, eta kontuan hartzen dira kriterio bioklimatikoak. Honez esan nahi du, energia aurrezteko moduak bilatzen dira. Etxeak ondo isolatzen dira, eta holan udan barruan fresko dago, eta aldez neguan barruan bero dago eta beroa mantentzen da. Eta berotzeko moduak eguzkia eta aire beroak eta horren aprobetxamendua bilatzen da. Borobila izatea irizpide bioklimatikoa zaintzen ditu, ez? Eskinak ez egotean, beroa modu hobeago baten banantzen da, ez? Eta zabaltzen da etxetik. Teiatuan belarra, teiatu berdea daukate, eta erabiltzen dituzten materialak, lastoa, egurra, ingurunean hurbil dagoen material naturalak dira. Egurra adibidez, hemen Karrantzako basoetan ateratako zuhaitzetatik hartu dira, lasto fardoak erabiltzen direnak hormak egiteko Burgosetik bertan sekalea landatu eta gero soberakin diren lasto balak hoiek erabiltzen dira, eta airea geratzen denez lasto horren artean, isolamendu oso ona da. Gero kanpotik area eta area botatzen zaio, eta beirak oso ondo pentsatzen dira ere bai. Eguzkiaren norabidea, etxearen orientazioa nolan dagoen hegoalderantz ipinita, eta bertan kristalak ala beirateak ipintzen dira basutzoak, eta holan neguan, eguzkia basu doanean, eguzkiak etxeko airea barrukoa berotzen dau, eta gero udan eguzkia altuago doanean, ez da zuzenean kristalen kontra emoten, ez? Eurek bakarrik ez dute egiten, eraikuntza honetan parte hartu dute lagunak, auzokoak, bolondresak, 280 bolondres baino gehiago pasa izan dira hemendik. Energia aldetik etxea autosuficientea da, ez du kanpoko argindarrik hartzen, baizik eta hemen instalazio fotovoltaikoa dago, eta hor bateriatan gordetzen da energia, eta hortik elikatzen da etxearen argindarra. Ura berotzeko eguzki panelak daude ere, eta orain sartuko gara barruan, eta ikusiko duzue Erikak erakutsiko digu etxearen estruktura, eta nolakoa den barrutik. Oneri deitzen zaio egiaren lehioa. Oso ohikoa da Lastozko etxeetan, pareta estali egiten da area eta kareaz, baina kristal bat uzten dugu non ikusi daiteken horma Lastozen da dagoela. Etxea berotzeko egurrarekin sukalde berogailu mota hau erabiltzen da, eta alde batetik erretzen den egurra erabili daiteke sukaldatzeko. Eta beste aldetik interesgarria da ze
tutua, ekea doan tutua, hor beste aldean dagoen komunetik pasatzen da, komuna berotzeko, eta goian dauden logelak bebai berotzen ditu. Hemen, abe nagusia daukagu. Hau aritza da. Eta honek beste abe guztiak sostengatzen ditu. Bueno, hau izan da dena. Nahi baduzue etxea ezagutu, bizita gidatuak egiten ditugu. Jarri kontaktuan. Hurrengo arte, agur! Haupa kuadrilla eta haupa karrantza. Hoi da hoi etxe polita dakazuena eta gainea esan duna, Balekua, zeatik, naturak emate duen berotasuna barruan mantendu, olako geruza potolokin gion egun barruan epela mantendu, egia zain oso txukuna. Zeiruitze zaikiri, lastozkua, egurrezkua o arrizkua ingo ban etxia? Horri aiziak ez dibotako nolala, horma jarraz eskak, Bai. Bueno, bezarkada bat eta gurian jarraituko dugu. Hemen ingo deuna da, beitu, hau ja goxatu deu, hemen ingo deuna da esnegaina gota, eta esan dut, esnegaina gota hostian, beste pixka murriztuko deu, eta gero birrindu ingo deu, eta gurina sartuko jau. Lehen abizi lagunduiak zaharroi zuritzen, bale? Eman goiten bena zuri gailua. Zuritu, bihotzak endu, eta lauki txikitan in, bale? Lauki txikitan ingo deu, eta jarriko dugu hemen gurinetan goxatzen. Bale, hau hemen, eta badijua, hartu begoiaratxo bat, eta hobe, badijua barroa. Venga, bagizta, txerrek etxarraka. Ona. Bueno, basekiate bai, kompostajian proiektuen bat indekela eta aditua izela, ez da? Bai, hortan bai aditu, ez da? Bai, laurte zibilitu nitxuan, kompostaje teknikari ezela, eta esan, inoiz zenin planteatu lan moto egitea, bere garaien, sartu nitxuan, eta mundu bat ikusta konpostagio batek nola funtzionatzeken bizidunekin, berriz xomorrokin, berriz bizidunekin. Pero kompostan honena dala, txitxaren kakak diala gu behar deuna, ez da? Komidetarte nola ulertu den nik behintzat? Kompostajen mota da txitxarenakin, baina nik itenuna da bizidun guztikin, etortzeituken bizidun guztikin. Eta ikaragarriek mundu bat deskubritu nin, nola geruzatzeken kompostagio bat, ze intsektu mota sartzeituken prozesun zehar, hasieran, ondoren, bukaeran, ateatzen izkin bereiziko xomorro mordoa eta erabiltzaile erakutsitzen izkien, hori ingurumen hezkuntza badek. Beha zure komposta gehion, zelako beldar zarrazek ezun, azpiko ondo egindako komposta jaten ezitzaizun, osea, egurre xeetzen ezitzaizun, txingurrik agertzen die hemen, txitxarek agertzen die hemen, bestelako... Danakonak aldia hor. Bueno, molestatzen zuen bai. Egongo ja batzun molestatzeko. Igual egongo ja gauza batzuk botatzen duna kompostatzea ez dian egin egokiak bai. Ni honitzen araban proiektua zekaela hortzekaen invernadero baten da. Asko erabiltze zuen txirlen oskolak eta hola. Zakit oso beharrezkoa ziala esate zuen, ez da? Ja, baina depende ze kompostaje mota iteken hor. Karo, balimakek makro kompostatzeko leku bat eta ondo xietzen baituk oskoloik funtzionatzea, baina etxeko kompostagaio arrundu baten. Ez de komeni, ez da? Hor gelditzeitu gazen eskola bueltaka. Komeni botatzeak, baina gero kompostagain atakeko zaizkik. Orduan, hortan ibiltze gitxe boitere, jendea azaltzen eta prozesue erresten. Eta netzako gozada izan zen. Eta zerrak gehien ikasikena o gehien goxatukena hortan? Zerrek mirestei gehiena kompostaje batian? Dana birtziklatu iteala bizitautan naturalki, ez da? Bai, eta derrepente etxe albondakekela ekosistema erraldoi bat nahi deken xomorro motak ikusi eta gozatzeko, netzako izategoen, gozabat izategoen. Gainaz, prozesue ulertzea lortzen garaietan, Niten inala, kompostaio batetik xomorrok hartu, eta beste baten implantatzen ezkin, prozesu azkartzeko, geldotzeko, esate, bihurturitxuan aditu. Zenbat bihardik zehazki, adibidez, barazki hauen o frutu hauen azal batzuk bilagatzeko ja komposta? Frutaketa hok zezkea, ude asko zekea. Orduno, kompostaio baten marroneko hilabetetako gauzedek, jutea. Okin bakarrik ite baldin baek. Baina kompostaio baten zerotik aste baldin baiz, urte betea behar dut komposta ate arte. Urte bete berko guan, pazientzia gardik. Prozesu naturala dek. Bai, esan, basoak ostoekin deta iteguena, gero komposta bilakatzeala, ez da, ia organiko hori bihar da lurra bilakatu, ez da? Pixkati egia, prozesu natural bat, azeleratzen pixkat, baina egia esan denboa gardik. Emateu kezurra emateu ez, gaurko gizarteotan bizi gehala, 2 segundu ero bizi gehala, eta prozesu bat esate zu jende, urte bete tarratuko, urte bete, bueno, urte bete. Baina gero fetxa gartzezu eta dana etortzea zeituan, dana iristek, zeituan. Alaxek, bai. Eta gozada, etapa oso polibioan, bizitzan, asko ikasi nin,
eta, bueno, borgatzeken etapa badek eta gozatutako. Eta jarraitzen dek niten, edo iten de komposta etxian, edo... Saiatzenak, denboa zekatenen bakik, bi alabakin, denboa eukitzek justu. Bi alabazka, esan bat urte dazka eguantxe. Leno bat zei esan dek, ez da? Bi urtekoa eta 6 urtekoa. Bi urtekoa eta 6 urtekoa. Bai, eta oikin badak izabazteken, ez? Bizi beste modua eta organizatzek, ez? Bai, baina... Baina, bueno, ahi rekuperatzen bizi, eta... Rekuperatzen da, goxatzen beste erabatea. Beste erabatea bizi da. Jende esaten, egun miak, que lio. Bai, nire lio gehiago izango zan umeik ez banu neuki. Egia zan, zentratu araziziatek eta gauzak beste erabatea ikustean azte jere bai, ez da? Eta, bueno, behaire pixkat divulgatzen baita ere natur zaletasun hau, ez? Nire saiatzen ez behakin basoa juten, naturakin harreman zuzen edukitzen. Garre gugenaz, umek eta informazio asko lortu dezak, ez zuek gure garaien bezala. Batutan gehiagi igual. Bai, esan nahi, leheno, nik goatzenak, nik zetazioak, balek eta izurdek eta orkak eta ikera erguztezke. Bai. Ez ere behien biologia evolutiboa, nola transformatu dituk lau hankako animali batetik gen, udetako animali guaztu bat izan. Kierri, ja. Esatek, guta izurdia leku berdinetik atea gaituk, eh? Tentez ezkeat, beste korregatik, Eta, hoi leno, joten itxoani, entziklopedia bat topatzea, alegiko liburutegia, arratsalde oso baten, bildu, letu, eta horri behi da baten. Garreon, nire alabak YouTubeen jartzi. Tita, eta venga. Eta, bueno, alderri batetik ona, ekoi, ez? Eta, gauz asko zekie. Bakarri, jangintzen dena, bideratu imardekela, ondo erakutsi, eta, bueno, hortan eitzea, ez? Deskonektatu da, beti. Bueno, nola guaz agarro horiekin? Dago, esan dizkiak, bueno. Ezin jo, gurinetan botako izkilau, eta oain inberdiakena saltza hori hor tubito hortan sartu, eta birrindu dena. Fenomeno, seitu. Gero ikusiko dugu iragatzi osi iragatzi. Ingo zuna da, lehendabizi birrindu, gurina sartu, baita ere, bendekazu jarri zuten mengoiara, eta mingaina, bale? Hau, kenduko jaten mendikan, laban are bai fora, eta, bagiztak, ni hemen nahi gurda espiko din vuelta eta vuelta. Beitu ja nola idan gelditzen, Eta hemen, gogorrea geratu baino lehenuo, hau ja, deshidratatuta dao, eta hau ja, usten badeu ostutzen, ja, geldituko zaigu, kurruskari. Hoi listo dakau, hemen Bruselasak itxura erratzen nahi dira. Vale? Eta hoain, hau egin berdiotena danik, zutatik kanpo, mikuita bota. Vale, hau listo, hoi listo, eta hau ja, behotu ditugu, eta zutatik kanpo botako jo. Ze gauza goxu hemen, gurinetan indakoa errezila. Ona. Mendikan, hau, listo, eta esan duguna hau, zutatik kanpo botako jo. Bueno, eta sukaldatzea gustatzea altzaik. Asko. Osko relajatzeit, hoi bai, kondizio batekin. Bakarrik. Bakarrik utzi, Nei aldamenen. Hau jartzak ezteatak izkigotak. Ikintzak da punto. Hau faritan, jartzak hau zati estio batak. Nei asko gertatzen zaiten. Natali da, gezurra mate, baina gure etxen, Natali gehiena sukaldatzeu. Natali da nire bikotia. Eta nik iten detenian, ni naiz gehiago, berezitasunak botatzeizke da, igual, egiten dut bexamela, eta gustatzen zai, piperrautza besente botaz, hau zeati bota jozu. Nik indetelako. Bestela atea sukaldetik. Bestela zeukin. Niro lakoanak, bakarrik sukaldetik. Katxe lama. Inda gaina esan, Da gaina konzentratzea ezena, relajatzea ezena, hortan jartzea ez bakarrik, ja beste guztietzeok, piskat, zadek, aiba, gurina base. Konzentrazioa falta. Dena barroa, ondo aiaiz. Pintxe harra botaia gaurkoan, tita indi udana. Hau, zutatik kanpo naztuko deula esan dizuet, bere berotasunakin goxatuko deu, eta beste gabe, hor dakau, krema, hemen dakau, Bruselasak. Hortxe, zagarrak huelta eta huelta, falta zaiguna da honei lau huelta eman, eta platera ratzia. Hau ja itxalita dakat, lagunak. Vale, horrela xe. Hore listo. Hori listo? Fina gehatu alda. Bai, ez da? Eio nahieko. Ez, ni uste, hori. Nola danea garbi bota dion, hor ez da geldituko grumito ikan. Alko genuen kolatu eta fin-fina utzi eta gola, baina garrantzitsuena goxua egon gola eta naturala. Hau hartuko etena da hemen beste zea bat. Oso ondo. Vale, a ver. Ingo deuna da, behitu. Oinarri ja esan deun bezala, ingo deu barrengorri. Barrengorri ez, gaurkoan zian barrengorri bai, baina zehazki portobeluak. Azpin, hoixe. Gio ingo deuna da, Bruselas batzu jarri bertan. Vale, eta haueke bai, huelta eta huelta. Oso ondo. Hau itxaliko deu, bestela dantzan jarriko zaigu. Bruselas batzu jarriko ditugu hor hueltan.
Egarra, indigo gaurkoan ebai. Danetik jate aldezu. Dena bai. Danetik, alabak ebai. Alabak ebai, da hortan saiatzen atenetik jatea eta ondo jatea. Guantxe izaitek azarra pixka despistatzen. Behatzi urte inditu, eta bakizue, 6, 7, 8 urte arte, danetik dana barroa, eta guen hasi dia, kesi hamburguesa, kesi pizza, kesi bestia, eta me katxiz la mar, azte buruan ingo de hori, guain jan porruzalda. Eta gola ibiltzen hau. Danetik jateo, baina guain aukeratu itei, aukeratu. Alaba pixka bitxitak, aita hori etzai gustatzen, gero jaten aztea eta dana jateo. Eta gainaz importanteak erakustea, ze jan, nola jan, zenbat jan. Dudik gabe. Oso importanteak. Bueno, hau gutxi gora bera, olasek hau, raziotxo bat inda. Eleante utzi. Eta, guain ingo diunadek, ja, hola, eleantzi horrei, hola, belatxo bajarriko zio, buruzkari bezala, eta gaurkoz batera, hemen txedakau. Krematxo bat, gainen Bruselas batzukin salteatuta, zagar pixkat, eta beste gabe, urda jazpiko kurruzkaria. Hemen txedakau, gaur, Jon Ander David jokin dago horrezta. Eskarrik asko etortzegatik. Plazer bat. Ze lan politakaken, jarraitu ikuste gaina goxatzekela eta goxatu araztekela jendiai, jarraitu hortan. Ados? Oso, ondo ba, eso ba. Agur lagunak. Arte.